Igaro da uztailak 9, gorriz markaturiko eguna Monkloan, Pedro Sánchezek agerraldia eskaini baitzuen koldo auziaren nondik norakoak azaltzeko. Atzoko agerraldiaren balantzea egingo dugu ondorengo minutuetan eta lehenik eta behin EH Bilduko Mertxe Izpura dugu gurean. Egunon? Egunon. EH Bildu asetua gelditu da koldo auziaren bueltako azalpenekin? Ez erabat, gehiago espero genuen, hau da, atzo Sánchezek egin zuena izan zen planteatzea hainbat neurri, 15 bat neurri ustelkeriari aurre egiteko, ez dira neurri txarrak, banan hartuta, egia da ere, alderdi askok eta hoien artean guk ere eskatu genuela adibidez ustelkeriari bide ematen dioten enpresai zigortzea adibidez, eta hori ontzat ematen du eta uste dugu benetan baliogarria izan daitekela eta izango dela, egiten balin bada eta zigorroiek aplikatzen badira, baina esan genion berari ere, atzo, ustelkeria sistemikoa denean eta estrukturala denean, neurri estrukturalak behar dira, eta erantzuna estrukturala izan behar da. Orduan, uste dugu horrekin ez dela nahikoa izango, eta horregatik planteatu genion, beste molko jarrera bat hartu behar dela gai guztionen inguruan, aurrera pausa handiagoak eman behar direla. Horre, zehazki, auzi honetan Zipristinduriko Santos Zerran ere bazen EH Bildu eta PSOEren arteko zubia, honek eragina izan du bi aldeen ala gobernuarekin dagoen harremanean? Ez, gauzak ez dira aldatu, alde horretatik. Nik uste gobernuan izugarrizko ez da egite frustrazioa izan dutela, enteratu zirenean, edo bintzate susmoi jarri zirenean, baina gobernuarekin dugun harremana ez dago persona batengan, ez dago bere gain bakarrikan persona askorekin daukagu kontaktua harremanak, ez da ezertan aldatu. Aipatu duzu ustelkeriaren bueltako 15 neurri horiek proposatu zituela atzokoan Pedro Sánchezek. Neurri horiek baliagarriak izango dira, ala neurri gehiago ere behar dira azkenean, aipatzen da ere, 78ko erregimena, nahikoa izango da 15 neurri horiekin ala haragoko erreformak behar ditu Espainiar estatuak? Ez du uste, benetan neurri horiekin bakarrik soluzionatuko denik. Norabide honean daude eta ongi etorriak izango dira eta aplikatzen balin badiria noski baietz, baina guk ekintzak behar ditugu eta batez ere beste benetako norabidean jarri behar da. Ustelkeriari aurre egiteko eginkizun hori osorik egin behar dut. Esoeri horrela esan genion atzo, ze hemen dagoena beste kontu bada. 78ko erregimenaren ezaugarri berezkoa du Estatu Espainolak ustelkeria. Eta horrela gertatu da azken hamarkadetan. Eta hortik dator eta jatorria hori da. Orduan, benetan honetaz kontzientzia hartzen ez duten bitartean eta guzti horrei lehen egin etzen neurriak badira oraingoan hartzen, egoerak berdin jarraituko du. Agian moldatuago, baina benetan errotik ez da sendatuko dagoen arazoa. Azken finean, atzo asko hitz egin genuen ustelkeriari buruz, eta asko hitz egiten da ustelkeriari buruz, baina ez da hitz egiten enpresa ustelei buruz, eta ez da indar polizial eta epaile korruptoi buruz, eta badaude, eta azken finean ustelkeria erabatekoa da, bere osotasun osoan hartu behar dugu, eta ez da bakarrikan politika mailan geratzen, ekonomi mailan dago ustelkeria, judizial mailan dago, eta polizia mailan ere badago. Ze bestela ez litzateke egongo ustelkeri hori guzti horiek, erakunde guzti horiek eta estruktura guzti horiek ez baleude zipristinduta dauden bezala, ez? Orduan, horrei egin behar zaio aurre ere, eta horretaz jabetzea eskatu genion atzo Sánchezi. Hain zuzen, askotan, 78ko krisi horretaz hitz egiten dugunean gurean, pixkat erabiltzen dugun kontzeptu ere izaten da puntuala jarraia egin edo puntu eta aparte izango den, salto horretan erabaki hartu alizateko arazoetako bat ere ez da, alderdi sozialistak 78ko erregimenaren iturri horretatik ere edan izan duela?
Bai, noski baietz, eta inbeste urtetan, eta inbeste hamarkadak pasa ditugu horrela, ez? Eta, bueno, okerfanago gu bakarri ginen urte guzti hauetan salatzen genuena, zala egon benetako hausturarik, eta beraz, erregimen demokratiko hau zalantzan jartzeko modukoa bazela, ez? 78ko erregimenaren ostean arekin hautsi ez izana, noski ardura asko ditula, eta PSOEk ere badu ardura horretan, ez? Baina edozein kasutan, eta horregatik esaten dugu, hori gainditu egin behar dela eta beste fase bat ireki behar dela, ez? Eta horretarako gu prest gaudela, ez? Eta noski jakinda gainera, jakinda badagoela momentu honetan Sánchezen gobernua eta indar plurinazionalak botatzeko eta sistema honekin akabatzeko martxan badagoela. Operazio polizial bat, judiziala eta mediatikoa dena, ez? Orduan, hori ere kontutan eduki behar dugu denbora guztian, ez? Hau da, dagoen egoera, eta egoera benetan zaila eta arriskutsua da, azken finean, esaten dugu, jokuan gobernu bat bakarrik balego, beste zerbait izango litzateke, baina ez dago bere kargoa, ez dago presidente izatearen kargoa jokoan, ez dago bere gobernua, ez dago legealdia ere, hori ez da arriskutsuena. Arriskutsuena da, jokoan dagoela, beste aro batetara abiatuko garen edo ez, aro erreakzionario batetara bagoa zen edo ez, hori da jokoan dagoena, eta horrek du ardura, ze azken finean jende guztiaren gan eragina izango du, Euskal Herrian ere izugarrizko eragina izango luke, baina baita estatuko jende xean ere ez. Horre, alternatiba horretaz arago ere, aipatu izan da egungo legegintzaldiare abagunea, izango zela, estatutsaz, erabakitza eskubidaz, eta Euskal Agenda Soberanistaren unea indartzeko ezakit. Une honetan, ikusita, legegintzaldia ze puntutan dauen, nola gelditzen dira aldarrikapen hauek eta zeintzuk dira honen zantzuak gaur egun? Ba, inoiz baino indar eta behar gehiago dutela esango nuke. Hor, beti mantendu izan dugu, arduraz jokatu beharra dagola, gai honetan, eta nik uste dut gaur egun oraindikan gehiago, ez? Azkenean, etorkizuna horren menpere joango da. Ardura politikoa behar da, guk erakusten ari garela uste dut, ardura politiko handia, egoera honetan, eta Espainiako ezkerrari, bai ezker progresistari, eta ezkerrago dagoen ezkerra horrei ere nik uste dut jabetu behar direla, zein den egoera eta zein den etorkizunerako izan daitezken ondorioak, ez, segun eta nolako jarrera hartzen duzun gaur egun, ez. Beraz, beraien gain ere badago, ardura horrekin, ez dakit, ardura hori betetzea eta ardura gabekeri batean ez erortzea, ez. Hori daolako jokoan eta bueno, guk esan genuen ere, eskuina ez da eskutatzen eta badakigu zer nahi duen, ez? Eta oso garbi dauka helburuak eta zer den nahi duena. Nik ez dakit ezkerrak, Espainiako ezkerrak eta Espainiako PSOE progresismo horrek ia hain argi baduten, ez? Eskuinak eta ultra eskuinak hain argi daukaten. Uste dut oraindikan falta zaiela pixka bat jabetzea zer den aurrean daukaguna. Guzti hauekin gelditzen gera, Mertxe Izpurua eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.